Bueno, gaur hemen elkartu gara Iruñerriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak deituta, gogor salatzeko Anabelen eta haren bikotekidea etxegabetu egin dituztela, modu ilegalean edo irregularrean, hau da, agindu judizialik gabe. Haien etxegabetzea lehengo asterako zegoen aurre ikusia, baina lehengo astean lortu genuen etxegabetze hori atzeratzea, aldi baterako behintzat, egin genuen presio sozialari eta borroka sindikalari esker. Eta bazirudien prozesua aurrera zijoala, negoziatzen ari ginen gizarte zerbitzuekin, Anabelenekin eta haren bikotekidarekin batera, eta atzo dirudienez eskaini zioten balizko alternatiba bat aldi baterako bikote hau geldi zedin. Eta gauzak horrela, gaur batean agertu dira udaleko ordezkari batzuk eta udaltzainak Polizia Nazionalekin batera goizeko 8etan Anabelenen eta haren bikotekidaren etxean, San Lorenzo kaleko 17garrenean, eta presio sozialik ez zegoenez, abisurik eman ez zutenez, agindurik gabe, gauzatu egin dute etxegabetzea eta kale gorrian gelditu dira. Orduan ilegala izan da zentzu horretan, ez dugulako haiek ez guk sindikatu gisa agindu judizialik ikusi eta printzipioz abisua eman behar delako aldez aurretik eta jakinarazpen bat bidali behar delako norbait etxegabetu behar badute. Salatu beharrekoa da baita ere etxegabetza erabat modu bortitzean gertatu dela, oldarkor sartu direla udaltzainak haien etxean eta mehatxo egin dietela, atea botako zutela behera eta kontuan hartu behar da Anabelen egoso egoera zaurgarrian dagoela, gaixotasun larri badaukalako eta horretaz gain 175ko desgaitasuna. Era berean, azpimarratu nahi dugu, ez dela kasualitatea etxegabetza hau isilpean gertatu izana, ala konbeni zitzaien edo ala interesatzen zen, lehengo astean etorri zirenean 200 pertsona inguru geundenan atean etxegabetzea gelditzeko asmoz eta ezin izan zuten gauzatu, eta gaur aprobetxatu dute inorretzegoelan nolabait etxea defendatzen, isilik gertaz edin, beraz berehala kalea itxi dute eta kanpora bota dute. Era berean azpimarratzekoa da, hedabide batzuek nola esan duten akordio bat zegoela. Anabelenek akordio bat egin zuela udalarekin eta beraz alternatiba bat zuelako bere kabuz atera dela etxetik eta hori erabat gezurra da. Etxetik bota dute eta ondoren onartu du besterik ez zeukalako udalaren alternatiba. Beraz azpimarratzeko hori bortizki egin duten eta ilegala dela etxegabetze hau. Beste kasu batzuetan argi ikusi dugun bezala, borrokak frutuak ematen ditu, borrokak merezi du eta beraz jende guztiari dei egiten diogu batu dadila antolakuntzara eta borrokara.